Kaixo, ongi etorria, gu dugun angelua 80 grado, baina handiagoa baldin bada, ikasi behar dugu pasatzen angelo lehenengo kuadrantera. Hori nola egiten da? Lehenengo ikusten da angelua ze kuadrantetan dagoen. 1, 2, 3 edo 4. Orduan, 155 gradu da 80 baino gehiago eta 180 baino gutxiago. Orduan, hemen egongo da baite. Hontaz ari gara. Jakin behar dugu bere senua, kosinua eta tangentea. Eta hortarako zer egin behar dugu? Nola jakin honen baliokidea zein den lehenengo kuadrantean? Egiten da erantara. Ni baldin badut 180. Eta kentzen badiot angelu hau, zer gelditzen zait? Hau, ezta? Honen berdinean. Hoi da lortu behar duguna. Keketa bat egitea. 180 gehi gure angelua. Hau dena. Eta hau, berdina da. Horak, hau izango litzake gu kalkulazioan ari gerana. Horak egiten badugu, 180 gradori kendu 185, gelditzen dira 35 gradu. Horak, guari gara egitatzen 35 gradu, baina bigarren kuadrantekoa. Urrengoa, 200 gradu nun daude, dago 180 eta 270 artean, ez da? Gutxi gora bera, esango dugu horrela, zerbait. Buelta osoa da, zer egin beharko genuke? Izateko honen baliokideak? Izango beharko litzateke horrela, ez da? Zerbait horrela? Egingo dugu erautara. Hartuko dugu gure angelua eta kendu 180 gradu. Eta hori izango da gure angelu baliokidea lehenengo kuadrantean. Horra hori egingo duguna. 200 gradu, ken 180. 20 gradu. Bera dago, 3. kuadrantean. Kontuz hau da, 2. kuadrantean eta hau 3. kuadrantean. Jarriko dut horrela betere, beste bezala. 310, hori nun dago? 270 eta 0 edo, hau da, 360 izango dugu eta ere, berri hor tartean. Gutxe gora bera, jarriko dugu horrela, eta ideia dago eta osoa, betu, ze angelo handia. Nola lortu ezakegu hori jakitea zenbat den? Atea baztegu, zerbait horrela ez? Simetrikoa. Buruatzen zaizu zerbait? Bai, ezta? Nik buelta osoari, 360 kentzen badiot gure angelua, geldituko da, hau bakarrik, puskoi bakarrik. 360 kendu behar dugu angelua. Horak hori da egingo duguna. 360 kendu 310 eta gelditzen dugu 50 gradu. Orain, bai kalkulatu ezakegula bakoitzaren sinua, kosinua eta tangentea. Hasiko gea arekin. Izango litzateke, sinua, 35 gradukoa, zer da, positiboa edo negatiboa? Bigarrenean dago, altura da gorutz positiboa. Horan, sinua positiboa kalkulatuko behar dugu. Kosinua, 35 gradukoa. Zer da, positiboa edo negatiboa? Ezkerretan dagoelako, negatiboa. Eta tangentea, 35 gradukoa, baita ere negatiboa. Orduan, kalkulagailuekin kalkulatuko dugu. 35 graduren sinua positiboa, honen negatiboa eta honen negatiboa. B. Hasiko gera, 20ren sinua. Positiboa edo negatiboa da, begiren dagoen, hemen behar. Orduan, beraka delako altura, ia ardatza negatiboa delako, hartako zegoen sinua negatiboa. Kosinua, zer da, positiboa edo negatiboa? Ezkerreta dago, horrek esan du baita ere negatiboa dela. Eta tangentea, 20 graduarena, ze izango litzateke? Minus zati minus, plus, hori ondo dago. Eta azkena, C, 50 graduaren sinua. Zer da, positiboa edo negatiboa? Hemen dago, altura da, beraka, negatiboa.
Orduan, sinua da negatiboa. Kosinua, zer da, positiboa edo negatiboa? Beira kosinua. Hau da, kosinua. Eskubira positiboa da, ondo dago. Eta tangentea da negatibo, zati positibo, negatibo. Orduan, denen ikurrak jarri ondoren, hori da bigarren pausoa, kalkulagailuakin bakoitzaren balioak kalkulatuko dugu. Kalkulagailuakin horrela atatzen dira emaitzak, errepasatuzuk, ea berdina lortzen duzu, eta gogoratu behar duzu da, hau da. Kuadrante bakoitzen zer egin behar duzu. Bigarren kuadrantean, 180 kendu angelua, hirugarren kuadrantean, angeluari kendu 180, eta laugarren kuadrantean, 360 kendu angelua. Ulertu zulakoan, beste bat arte. Agur?